Gabonetako jarraldira. Gaur bidaia berezi bat egingo dugu, Gabonetako tradizioen bidez. Ikastetxeko hainbat txokoetan ibiliko gara. Garai magiko hau hain berezi egiten duten tradizioak ezagutzeko. Gogoratu, euberriak ez dira bakarrik opariak. Maitasuna, familia eta momentu astezinak dira. Hasi gaitezen musikarekin, kantatu dezagun denok elkarrekin. Gabonetako zuhaitz txanpaitzeko garaia da. Izar hau non jarri dezaket, oso txikia da. Goia, noski, ikarri atruken un ratito. Galdiraz, utzen diren, hori laguntzeko dizu. Aukera parengarriak ekarri duzue. Nire gutuna bukatzean nago. Liburu magiko bat eskatu dut, eta niri zikleta bat. Eta nik familiaren osasuna ere eskatu diet. Kaixo, mea, segutu politak idazten ari zarete. Espero dugu eguberri hauek oso bereziak izatea. Gogoratu ordea. Opariak baino garrantzitsuagoa da partekatzea. Badakigu Mari Domengi, baina zuek ikustea ere ilusio handia da guretzat. Bai, gaur zuen bizita opari bat da guretxan. Gu ere oso pozik gaude, hemen dituzun karamelo batzuk opari gisa. Eskerrik asko! Ze afari gozoa amona, pilpilean egindako bakaioarekin sekulakoa zara. Eskerrik asko baina, ez ahaztu olertxearentzat zerbait uste. Nik turroia prest daukat beraren. Oso ondo, baina jan aurretik esan ditzagun telebizioa. Nik dut aurten osasuna eta zoriontasuna izatea guztientzat. Eta nik, denok elkarrekin eta batuta, jarraitzea. Campana sobre campana. Oso urritik gato zuen arraiz betetzeko. Baina guparak gauza garrantzitsuena eskusa batasuna eta batasuna dira. Eskerrik asko, errege magoa. Aurten gehiago partekatuko. Momentu berezi
bereziena iritsi da urte zaharreko kanpaina. Prestatu mahantzak eta ez ahaztu desio bat egitea bakoitzarekin. Nik nahi dut edurre egitean egun honetan. Eta nik datorren urtea abentura berriak izatea. Nik datorren urtean zinbeligarra nahiko nuke. Eta nik bakia egotea nahiko nuke. Eguberria aldi bat dira, guztiok elkartzen gaituena. Besteko eta partekateko unea da. Zeru bezal bakoitzak gogorarazten digu familia dela garrantzitsuena. Eta lur hartuta gauza txikietan dagoela. Eta horrela amaitzen da gure eguberrietako bidaia. Espero dugu esena hauek gogorarazi izana zergatik diren hain berezi egun hauek. Maitasuna, batasuna eta itxaropena. Familiarekin eta maite dituzuen pertsona guztiekin denbora pasatu. Agur!